Arratsaldeon, Euskadi, hemen gauz beste egun bat geixau, txorienen, eta gaur programa gozua daukagu aurretik, ez da, Zigor? Oso itxura benetan, eharra dauka gozo salentzako, Bai, medikuak esan dozku azukre falta daukagula odolian, eta beraz, bi errez eta gozo egin biharko ditugu, hori saizteko, ez da? Oso. Orduan, nik nire partez, ekarri dut banana eta txokolatezko pastel bat. Ta nola ingo dugu pastel hori? Lehengo osagai lehorrak jarriko ditugu ontzi baten, kakao hautsa, irina, bikarbonatua eta altxagarria, hori gorde, beste ontzi baten arrautza azukriakin nahaztu, eta beste baten banana sardexka batekin zapaldu eta arrautzaik eitxu. Gero, ura, esnia, olixua eta vainilla sotza, nahaztu berriro be, eta bukatzeko lehen gordetako osagai lehorrak gutxinaka gehitu. Dana nahaztu berriz be, eta molde batera pasatu 40 minututan 180 gradutara labian. Gero, osten utzi eta bukatzeko saltsa bat ingotzagu gainetik, txokolatia, esnegaia eta gurinakin. Zoragarri. Printzipioz, itxura ona, ez? Oso ona. Ikusiko boin zelan geratzen dan. Ona. Eta nik, usten bai ezu, lagungarrian ere kontu. Lagungarria? Ez digo esango zer da. Sorpresa. Bukara arte geratzen. Hori da. Lagungarri, bikaipan. Hori da. Orduan, bidalikotzut pintxe lanetan ibili behar zarenez, bidalikotzut banana bat zapaltzera bol batean. Umientzako papilla izango balitz moruan, sardezkakin, ez? Ondo sardezkakin, bai. Bale, oso ondo. Irabigagailu baten bebai inleike baina, ez da zetan. Bale, gaina, Zigor, Patri, niri zakitxoak eta geratzea, gure etxean duela, 5 urtero hemen plunkeik bat egin duen, bananana, hau Martin egiten zuen, Martin mezaten, eta gustatzen zaigu pusketak harrapatzea. Ordan, ez da zetan ondo txikitxi behar, pusketa bat koska egiten diezunean da hori goxua. Ez da gura krema bat, gura da gulan papi antzerako bat, baina teksturia aukitzeko, ez da? Hori da. Zapori amoteaz gaina hor, noizean behin, sorpresatxo bat harrapatzea bizkotxoa koska egiten digunean. Orduan, ontxe, hasiko gara osagai lehorrak jartzen plater berdinean. Baina lehengo, baukatzu hortik apuntauta zein jan diferentzixa banana eta platanoan artean, ez? Ze, nik ez dakit, eta nik ez daukat ideipez. Hor jendeak askotan galdetzen dit, eta hori, ez? Basez berdintasun dago banana eta, lehengo eta behin. Euskeraz, dena banana da. Bai. Bananduko genuke Hego Ameriketako bananak, ero Kanaria Ruartetako bananak. Ezberdintasuna, Kanaria Ruartetakoa dauzkatela, oie bera dauzkaten pinporta beltze oiek, ez? Puntutxuak ero izaten dituztenak, ez? Eta normalean, heldutasun, hori gaina, kontatu behar dizuet, ze hau, Tenerifene izan ginen, eta ikasi genuen nola den banan ondo baten funtzionamendu, zen beti pentsatu izan dut, zuaitzako zer da? Zuaitza? Banan ondua, bai, zuaitza, ez? Bananak ematea itxen zuaitza. Ez da zuaitza. Segitxo horienen erekin, eta ikasiko zu zer da. Eta bananak izaten dira, bestean nik ezberdintzen du bananak direla, Hego Ameriketatik ekartzen dienak, ez daukate pinportarik, luzetxoagoak dira, eta nietzako, zen ez uzatea, Kanarietakoa goxua iruditzen zaiz, zaporez eta goxuagoa da, pixka lodixiagoa, eta ero ziren banana harrak. Ez daukatera, horre banana harrak... Horrek Hego Ameriketakoak eta... Hego Ameriketan, hemen beba daude, baina horiek ja ez dira dultzeak. Hori beste produktu bada, ez dauka zehekusirik hori, gaina frigituta, kozinatuta jan behar da, gordina izin da jan. Laizter daukagun programa baten, egin gau, kozinatuta, beraz ikusiko diferentzixa, ze bebai itxuran be disberdintzen dira, ez da? Banana harra da, haundixaua, holan berde-berdia, gogorra. Gordinak ezin da jan. Ez da ojaterik, kozinatu egin behar da, frigitu, txip moduan prestatu aldozu. Hori da. Hemen erabili izan dugu, behin baino horietan, baina beti kozinatuta. Hori da. Eta orain, masterclassa, banan ondoaren ingunu. Banana berar bada. Banan ondoa jaietzen da, eta beti da famili bat. Direla, 3 emakumez sortutakoa. Dago, amama, ama eta alaba. Hor, jaiotzen da bat, banan ondo batek beti ematen ditu 36 kimu. 36 banan ondo txiki. Bat gordezena. Ostoak botatzen dira eta lurrean, ondoan, jaiotzen da beste banan ondo bat. 36, bat usten dute. Hori zingo da, urrengo generazioa. 9 hilabetetara, hasten daia, bananak ematen. Banan ondoa. 9 hilabetetara. Behar izaten ditu, normalean ekologikoan dalan iten dutenak, 4 hilabete, 6 hilabete heltzeko banan ondo hori. Gero, moztu iten dute, zaizu txorta handi bat nola ikusten dugun telebistan da hori moztu iten dute eta banan ondoa hile egiten da. Hori moztutakoan da bere bihotza, hile egiten da. Kentzen dizkiote, eta hori hile egiten da, usten dutean,
eta umea doa hasten eta zurgatzen bere ama. Hartzen du bere aman enborreko vitamina, mineral eta guztiak janari moduan. Hasten da eta ama geratzen da, txikitu iten da, gero izango dela ama, ze umeak izango ditu 36 kimu. Horietatik bat utziko dugu. Eta urtero prozeso berdina. Ez da zuaiz bat. Batzuk moztu egiten dute, ja behin bananak eman da gero, baina ekologikoan lan egiten dutenak, usten dute enbor zarran jarraitzeko, elikatzeko beste ondoan datorrena. Orduan, metro karratu batean, urtero, enbor bat jaiotzen da. Eta beste bat hiliten da, eta bestea ana hasten da. Eta hiru generazio beti dauzko, hiru belaunaldi. Hiru generazio ostien? Gero hirugarren amama txupatu hiliten da, txikia jaiotzen da, eta orduan egoten da. Amama ugertua, txikia, eta ama ja banan ondoak ematen hasi dela. Hemen, igual, etxean egongo zaila pentsatzen, hau Sigoriturrieta da, Ana Obregon biologa da, ez dakit hemen gabiz debate politxa izango, baina historia interesgarritxa, bai, benetan. Serio, bello, guk Tenerifen egon ginen artean, bai, Sukaldarian naiz, eta teorian gauza, gure munduko gauza badakizkigu, baina beti pentsatu izan du zure moduan, banan ondoa, zuaiz bazela. Bai. Ba ez. Nik beti nahi pentsatu izan dut. Eta bebai ikasi nuen, aguakatea dala fruta bakarra, zuaitzean ez dala heltzen. Bai, jauziten da, ez? Jauzten da, mozten duzunean, orduan heltzen da. Ez da inoiz bigune egongo zuaitzen. Erortzen danean, hasten da, heltzen da biguntzen. Hori behan ikasi nuen. Beti ikasten da zerbait. Nik bananen inguruan ikasi nuen gauza bat, Merkabilbaun egon nintzen, eta handaukie, leku bat, fruta eta barazkixentzako. Beste leku bat, arrainantzako, eta daukie bat, independentia bakarrik bananentzako. Ze badaukie madurazio punto bat, eurendako bakarrik, eta oso interesgarria pentsan jaten. Oin bakizu gertatzen nahi da, toki pilo de Murtzian da hor, eta, Kanarietan bebai, laranjondoak eta bananondoak kentzen ari dira, aguakatea sartzeko. Urre berdea, eta, nahiko arazo gertatzen nahi da, ze aguakateak ur pila bat behar du, baina asko, eta, lehortzen ari dira hango akuiferoak, eta... A ber, zigor. Aitxoin. Eta orduan, bai, aguakatea diru ematen du, baina era berean dana lehortzen du. Orduan, ez dakit nik. Ontxe da bizena patzatzen, bananekin eta da La Palmakin pasau dana, ez? La Palman bebai, zenbat, 200 hektarea galdu dituzte. Hori da, galdu indituzte, eta Merkabilbon egon nintzenean, egon nintzen udaberri honetan, justo pasaberri zauenean, kontau zuztien nola platanuak babesa dauki, ez? Azkenean azala dauki babes moruan, eta fruta barrutik oso goxua zauen, baina kanpotik beltz-beltzak eta ez zauzen oso politx. Orduan, fruterixetan eta ez zabiela saltzen. Eta pena bada, ze askotan fruterixerata joten zinen, eta jaten zauen, ez? Igual La Palmako bananak, baina jendeak ez itxun erosten, ze itxuragatik. Orduan, nahi zauzen behidaltzia SMS bat, ez? Euro bateko SMS bat, bananak erostia baino da, hori askotan pena da, ez? Ze askotan ikuste dituzu, frutak eta barazkixak, igual apurtxo bat zatar edo haundi edo forma arraruagaz, baina gero oso goxua dauz barrutik, orduan, itxurak ez dauko... Gure etxeazpiko frutaden dan, barazki itxusiak eta horrela, eta frutak eta jartzen ditu, kiloa 89 zentimotan. Nik oiek erosten ditut. Fenomeno ten dira, azkenean, batzuk golpe txikiren batero izango dute, ero olako zerbait, baina bestela. Hori da gu morukua, igual satartxuak olan kanpotik, baina barrutik, zelako politxagarra. Eta ze honak, eta ze zoragarri. Ze honak. Errezeta jarraitu nahi duten entzako. Zein dugu, Patri, hemen zer sartu duzu? Hemen sartu dut arrautza da azukria, eta ontxe irabiatu ingo. Hau esposo ukitzen bebai, holan gozogintzako irabia gaiu bat, eskua, eta baria batzuk, eta aurrera. Eta aurrera. Guk, bizkotxoa, hemen aipatu izan dut, baina guk ostele hitza ikasi genuen bizkotxoa esne gainak arrotzeko hotza egon behar duen moduan, bizkotxoa arratzeko epeltasuna inguruan badukagu lehenago arratzen da. Eta ostele hitza eskolan, bialtzen gintuzten, zuetara, plantxa ondoa hau izango zen, zuan bigarrenetara joten ginen, dana zuak hemen, eta hemen arrotzen. Izerdi batzetan, eta ia esan azkarra egiten da, baina ostu. Baina badau desberdintasun nabarmenik edo da teoria... Azkarra egiten da, ez? Egia da, bai. Esne gaina hotza egon behar duen moduan, hemen inguruan zerbait epela ero izango benuke,
hobeto arrotzen du. Eta arrautzak oskailutik kanpo izaten baditugu, merenge bat egiteko bebe bai, hobe, oraindik, lehenago, denbora pixkat lehenago batara, eta hobe izango zen. Baitu, badauko trukua, gaurko trukua badauko. Bai, eta barazkiak aipatu dituzun ondan da denda eta hori, hor, aguakatekin zer gertatzen nahi dira? Daukan presioan, jendea lapurtzen ari da, aguakatea. Aguakatek lapurtzen? Lapurtzen. Kiloa, Tenerifen 7 eurotara saltzen da, kiloa. Ostras. Eta momentu batean, 4-5 poltsaka da holan, ondo beteta, dirua da. Eta zer hasi dira egiten, normalean jasotzen dituzte aguakateak banan-banan, ez? Bai. Ekoizleek. Hartu, labanarekin, tak, moztu, hotzara da. Moztu, hotzara da. Lapurtzera doana, hain fina ez da. Hartzen ditu, kras. Eta zeiten da, txortena berea apurtu egiten da. Orduan, handao deialdi berezi bat esaten dendako jabei eta eroslei, ikusten dutenean aguakatean txortena dagoela apurtuta, hoiek ez erosteko. Osa, ikusteko moztuta dagoela. Hoie direla, jaso dituztena bertako nekazariek. Bestea direla lapurtutako. Australian justo kontrakua pasada, ze ekoizpen geixegi daukie, eta orduan horrek jeitsi ditu presisuak, eta dolar baten baino gutxi hautan saltzen da ointxe aguakate kilua, eta horrek arazoak ekartze dituz, ze askotan hori ekoizlien gana ez da heltzen dirua, ez da horako da utxune hor arraro bat. Orduan, sustatzen da bizie sare sozialetan eta, hori, azkenean aguakatia kontsumitzeko, ze kontsumitu inbiar da, ze atara inbiar da. Saldu inbiar da, bai. Hori da. Orduan, hemen jarri ditugu arrautza azukriaz, irabiatu indogu, ontxe daukou banana zapaldu dozuna lehen, sartezka batekin, baina, eta ontxe gehitxuko zau, osaga gehiago. Hau da dana, gozogintzan dana da alkimia, ez? Kontuan izan bidana da, holan, gramo zehatzak eta mililitro zehatzak, baina beste guztixa da, nahaztu eta gorde. Nahaztu eta gorde. Holan, denbora danean. Bai. Gozogintza gustatzen zaion hori nahi eta nahi ez, pixu bat erosi beharra dauka, bai. Horre, neurriak eta Patrik esan duena. Aldatzen da, 5 gramo gora bera ez da nabaritzen, baina ez da lehen garai batean moduan deitu amarita, hau nola iten zo, edalontzi bat irin bota. Claro, jute zata, zure edalontzianan 6 tamaina ezberdinak, eta zatoz, vale. Eskukada bat bota, eta eskua, neria ikusi, urkoren eskua, aldea dau. Ordan beti dudak, ez? Horri mar da, ordan pixua. Nei beti naz, pixuaren aldekoa. Bale, osagaia, zeintzu botatzen ari gara, arrautza azukrea banana geneukan, ekilore olioa bota diozu. Ekilore olioa, ze behar dugu olio bat, holan sapore asko ez daukanak. Koipe bat behar da, beti bizkotxotan. Orduan, gurina behar aldotzasun jarri, baina guk ekilore olioa jarrikotzagu, ontxe esne apurtxo bat, eta gero, errezeta honetan behintzat, ur epela. Eta oin izango zen, osagai likidoa botatzen zabizanak, ez? Bai, oin osagai likidoak. Eta vainilla bebai bota inbiotzagu. Orduan, vainilla daukau naturala. Ez? Naturala... Urrea, hori da. Honek usaintzen dau, oso ondo. Eta jarri zeikebe, vainilla hola natural espaso horkitzen, jarri zeikebe vainilla aroma edo olako gozogintza seksinotan da supermerkatutan saltzen daue... Egoten da vainilla azukrea, egoten da baita vainilla esentzia, modu ezberdinetan da. Horan, espaso horkitzen, ez da utxarto, baina, bueno... Aukeran? Hau, hori da, aukera izaten baduzu, baina hau ez da holan zuzenian sartzen. Ez da? Ze, hau da, bakarrik babesa ez, hau da, banana antzerakoa. Babesa dauka, baina honena barruan dau. Orduan, joango gara, zabaltzen labantxo batekin. Eta gero barruko hasiak atarako izki. Hori da. Eta gehitxu dotzagu txokolatia, ez da? Txokolate hautsa. Pastel hau da bananazkoa eta txokolatezkoa. Eta zenba gustatzen gazkun guri txokolati, ez da? Bado jende raro ez jakona gustatzen, baina orokorrian ikustu txokolatia mundu guztiai. Jende oso gutxiri. Eta gehienak kontua da, ez dakitela nundi datorren. Guk horren Nikaraguan izan duen aukera txokolateroen museora hurbiltzeko eta prozesu guztia ikusteko, hasita txokolate
hasi batetik, hau bizango zen rugbiko baloi baten modukoa, holako meloi bat, pixka txikitsua hoa, eta hori barruan dauzkana da, holako hasi berezi batzuk, ez? Hasi horiek dira kakaoa, azkenean. Eta kakaoa daukana da, hasi horiek inguruan dauka mami bat. Hori gero horrek fermentazio bat, jenteak ez daki fermentazio bat behar duela, 10 bat egunekoa gutxi gora bera, eta hor mami hori egiten da desegin, eta horrek askatzen dituen azukreak eta hor legami bat egoten da, egiten dutena da, ondu kakao aldeak, kakao hasiak. Gero, kakao hasi hori, bai gero ja 10 egun ondoren, egiten dana da, inbar da, txigortu, labean txigortu egiten da, eta gero ja birrindu, hortik ateratzen dugu kakao hautza, eta kakao hautza oinarri hartuta, bai inalda, nahi duzuena. Nik lehengo aldiz ikusi nauenean kakao hau asixa, ikusi duten haundixen, oza, nauen hain haundixen espero. Pentsatzen nauen igual kafien antzekoa izango zala holan, txikitsua edo tamaina honetakoa, baina hori bat batean, eta ikusi nauen lehengo aldiz oinatin badau txokolate isia, eta oinatin daukogu nik beti bakizu, Gipuzkoa sakonera tiratzen dut, eta oinatin badaukogu hor museo bat, txokolatean inguruan, eta txokolatean historixan inguruan, eta hori ikusi nauen lehengo aldiz. Eta enauen espero, hain handixa izatea. Eta jendeak ez dakina, kakao aliak, hasiak, hori berez mikatza da, oso mikatza da. Gero azukriak gehitzen zaizkio, eta hor saltzen dituztenak, 170 kakao, 180, horren arabera, 100 haundiagoa kakaoa badauka, mingotzagoa. Beste dana izaten da, gehigarria botatzen dizkioten alde. Soja lezitina, azukriak... Eta txokolate txurixak ez dauko inungo kakaorik, edo inungo beltzek. Hori da bakarrik mantekia, azukria eta esnea. Beraz, txokolatian izena, ez dakit. Bueno, kakaoaren mantekarekin, gurinarekin iten da. Orduan, baina... Hala ere, Patri, nik onartu barra dut, eta nien ez txokolate zurizalea, Ez? Ez, baina Belgikan, dastatu genituela, txokolate zuri oso gozoak. Egia da Belgikan, txokolatean, bitu, udan Suitzan izan ez. Eta bai, Suitzako txokolatea ondo da. Baina niretzako, belga dauden tokin, beste danak. Pentsatzen nahi esan bizi nula, Mendaro edo etxera etorteko Mendaroko txokolatea, Suiza, Belgika, ez dakize. Mendaroko txokolatea ona da. Zelako txaketerua. Patri, gauza tien modua. A ber. Beituz, lelenian, atara jat. Haukenduko zu dira, ez? Bai, hori izto behar. A ber, guk tomate honena, piper honenak izango ditugu, arrantzale oberenak, barazkitan da, aragiak eta zoragarriako. Txokolate kontuetan, naiz eta moldatzen garen, da oso txokolate ona daukagun Euskal Herrian, gauza dien moduan. Ontxe, oindala gutxi International Chocolate Awardsen, azkenengo urtiotan, irabazi dau Katixok dela Balmasedako txokolate marka bat. Eta kafia behitzen daue, zoragarrixa. Eta hori, oso gozade. Bilbon ezautu nituen horre feria batean. Bai, beraz, gero ez da hobetitxo itxugu gauzak, baina badau Belgikan, txokolate isatan da holan inguruan berba itzen, badau Belgikan Brujasen, leku bat, deitzen dela Chocolate Line, egon nintzen oin dela urte geixegi, oso politxa. Oso romantikoa. Ez dakin norekin izango zinen? Nere bikote biekin. Oso ondo. Bai, Alberto eta Inigokin, maite ditu. Buzoa zuen. Oso ondo. Irukotia. Bai, oso romantikoa izan zen. Gu lanera joan gehien. Baina, guk hori esaten da. Hau, bikotearekin, herri honek asko irabaziko. Eta, egon zinen, badagoelan gozo gintzaleku bat, deitzen dela Chocolate Line. Michelin izar bat daukan, txokolate egin hori da, hori bakarra. Eta ze probau zinuten? Nik 80 euroko gastu inuen txokolatetan. 80 gastukoa? Probau zinuen, badau gauza bat bitxia dela, inzabela esnifatzeko txokolatia. Ze tipuei guztetan gakon Rolling Stones taldia, eta berak aukizaren kreatibidade hori, eta inzauen esnifatzeko txokolatia. Bai. Ez da, ez nauen probau, baina hor da gauzia. Nik aukera beti jatekoan, ero erateko. Eta bitu, txokolatia berua edaten, ni txokolatia asko gustatzen zait, baina inoiz izan txokolate bero zalea. Ez? Ero kakao edariak eta
Ni piloa dau lagan, bueno, zu bizkaitxarra zara bai, eta dau lagan ondartzan leku bat, nun itxen dauen txokolate berua, ogi xigortuekin. Eta holan, juetia neguan, ez, ondartzara, laga ikustia holan ondartza da txokolatia jatia. Baina da, daukate holako balkoi bat, terraza bat, kristaldegiakin estalita dauna, eta han, zaude goxo, eta nik bikotiak eskatzen du txokolatea, eta nik kafesnearekin egoten naiz ogila guztitzen, bera bezain gustora eta goxoa. Neguko planik onena. Oso. Han inguru hori, ezautzen ez duzunentzako, laga agian izango da Euskal Herriko hondartzarik politena, niretzako, eta, bueno, hor inguruan, badaukazuek ero Elantxobe ingurura joan, Ogoño mendira igon, plan pilo bat, herri txiki asko, oso politak, eta zaten da moduen Bizkaia profunda, kostaldean. Baina leku oso politak. Oso politak dauz, ezta? Ontxe joango gara? Hau kendu ingotzu, bale? Listo? Maitu oso. Horrekin amaitxu dugu. Bai. Eta ontxe jarriko hau nahasketia, ze ikusi duzu bai gehitxu ditugula osagai lehorrak, ez? Kakao hautsa, irina, altxagarria eta bikarbonatua. Beraz, dana nahaztu dugu, eta ontxe molde batian sartuko. Bale. Eta esan duzu, 40 minutu egun da 80 gradutara, ez? Oso ondo. Haukitzen bozue beste molderen bat, jarri biozue koiperen bat, gurina, edo olixo apurtxo bat. Baina gaur egon egia esan nik uste jente gehienak etxean honek silikon asko dauki, ez da? Eskarrik asko zigor. Askar ikusi zaitxute, silikon asko, ni urte askotan pintxi izan aizelako. Lagun. Sukaldari izan garen guztiok, aurrena hainbat eta hainbat urte ingen itxun, laguntzaile moduan. Eta hori lan guztietan moduan, pixkanaka gorantza zoaz, eta hor, nire nausi batek esaten. Hor, egon barzena da, adi eta hurrengo pausua aurreratu. Ekusten manauzo hilen, jasu badakizu hurrengo pausua izango zala, orduan, plaks. Hori da behi lanerako gauza garrantziko. Ikasi da, hori Martinek esaten da. Lehenengo belarrendokoan espasa espaiatzen, bigarrenean. Da bigarrenakin espasa espaiatzen, ja utzi zukaldea. Bai, pensaten igual irugarrenean, laugarrean, bosgarrean, lauran, aitzakisa holan bat jotzeko. Bazan, malo. Ondo hau, dauko hemen, nahasketia, eta labara, joango gara, 40 minutu, 180 gradutara. Ontxe gatoz. Hemen gure txokolate tarta, gure txokolate bizkotxua, eta ontxe apurat politxagoa izeteko jarrikotzau txokolatia gainetik. Txokolate geixau. Zuk bakizu daula jendia eskako lagustaten txokolatia? Horrik? Bai, esan da, a ber, bizitzantan danetik egon behar da. Ni bakarri dakidana da, gurasona zen aldetik, seme alaben urte betetxeetan, beti tokatzen zait, merendola o delakoa egitea, ez? Beti egoten da, bizkotxoak eta... Gaur egunin behar da, ja, inkesta bat gurasoen artean, alergiena. Lagun. 10.000 alergia da. Ordenin behar duzu bizkotxoa, bizkotxoa arrotxa gabe, bizkotxoa glutenik gabe, bizkotxoa ez da egitze, pero bizkotxo bat ezer gabe. Horrelakoak, eta, gustu guztiak egite zinezkoa da, baina, alergien kontuekin, orduan, kain zuk hori bizkotxoa ez zuk ekainago. Urko egon geldi, zuk hori ezin duzu ekontu. Ibizu bat danondako. Bai, egia da, badaude, gaur egun dago bizkotxoa, laktosa, gluten eta arrotzarik gabeko egitea badago. Eta sarean sartzen bazarete hori existitzen da. Alesek hartade dugu hori da, kortxo zati bat, hori jatea bezalakoa. Ez, nik egin daukat eta goxua geratzen da. Eingo programaren baten, holan, proposamenik baldin badauko zue, aldozko zue idatzitxo horiene abildua eitb.eusera, eta hor bidali, igual badauko zue zueko lan errezetarik guri bidaltzeko da guk egin geikena, ez da? Bai. Da, probauko itxugu. Eta gero hemen truko bat ekarri dizuetoin, lehen esan duguna, ez? Badago, vainillarik ez badaukazue, vainilla estrakturik ez badaukazue, vainilla azukrea. Vainilla azukrea nola egin dezakezue etxean? Lehen erabili dugun, leka, vainilla leka, azukretan sartu, eta honek egiten duena da, azukreari ematen dio, vainilla zapore ikusgarria. Eta hau erabili alduzue, zuen kafesnea gozatzeko, edozin bizkotxo egiteko, eta emango diona da, zaporea. Hemen ez da botatzen inoiz ezebez. Ezebez. Eta gutxi hau daukan presioan vainilla. Hori da. Bakizu egite daukan dagoen presio hori vainilla? Zeinek. Ez vainilla leak? Bai. Bakizu beste landare batzuetan loreak eta iseminatzeko eta erleak eta ibiltzen diena. Bai. Vainillarekin gizakiak egin behar du banan. Orduan lan askoz gehiago gero fermentazioa dauka. Azkenean artisaua da. Artisaua erabat, eta gero lortzeko ez da izen bat, aste behar dituzten, bilduin behar dituzte, fermentazio bat egoten da. Oso lan luzea daukata,
lana ordaindu behar da, beti. Beitu, hau, badau ina. Ikusi duzu zelako askarin jogun. Bai, urtu induzu azkenean, Urtu egin da. gurinarekin eta ez. 3 osagaiak urtu. Vale. Lehengo esnegaia, gero gurina, Bai. eta azkenengoz txokolatia. Ze txokolatia jarritxa bakarrik hemen erre ingozan. Orduan, txokolatia urtu nahian txokolatia bakarrik, horin bida Maria bainuan, ero mikrowin labian. Eta beti golpe txikiekin. Bai, Mikroen bestela- labean esartu minutu bat, pum, Ez. erreiten da. Ez, 20 da 30 segunduko tandatan, 3 edo 4 tandatan, eta zuan, itxen bozue, bai, esne gaiakin edo esne apurtxo batekin. Bai. Orduan, txokolate kremia, behitu. Ni bakizu, unibertsitatean, lehengo egunean, oindala aspaldi, ez, gero zuzenbide ustien inaben beste karrera bat, eta karrera horreko lehengo egunean galdetu zuzkuen, eraman biozu zehose, holan, errepresentatzen dauztuna. Jendeak eron zaben, etxeko giltzak, edo euren txikitako argazki bat, edo holako gauzak. Eta nik eraman nauen, txokolatesko palmera txiki, igual 80 edo ez dakizen bat inditxu, bakoitzan dako bat. Apurat pelotia. Kursua ondo hasi zen. Hori da. Kursua ondo. Eta dano jan zaben, neska batek izan ezik, ze jakon txokolatia gustatzen. Eta benetan nik, lehengo aldiz, ez, hortan Ezagutu daukan, zen duen norbait. 22 urte edo nauzkan, eta lehengo aldiz ezagutu nahuela, norbait, ez jakola, txokolatia gustetan. Baina, 22 urtetan bat. Eta Bai, ontxe 10 urte ustien, bakarra ezagutzen dut. Beraz, ez da jente asko izango ez dakit. A ber, ni ondo iruditzen zei jente egotzea txokolatea zaiona gustatzen. Horrela Bai? gehiago ongo da gurezen. Bueno, hori da teoria, baina ez dakit praktikan geratzen den. Hombre, nik horratik esaten du. Gero guretzako gehiago teko, patre. Bai. Pasako zazu zigor mesedez, solako espatulatxo bat? Hemen dauzkazu, ja. Ai, behitu, eske, mutilau da fina, Beraz, behitu. Hemen daukau gure txokolate tarta, hemen daukau gure txokolate krema, orduan, dana joango ga, Gainetik ondo zabaltzen, ez? bai, gainetik ondo zabaltzen, brillantia dau. Badago, ez? Patrioin jendeak ez du iten olako espa eta olakoetan txokolate terapia olako zerbait ez da, txokolateakin igurtzen dituztenak. Horrek arriskua dauko, holan Norbera gero garbitu behar da. Bai. Hombre, badaude lokatzakin iten direnak, eta urarekin, eta ero txokolatearekin, eta ardoarekin. Bai. Nik aukeran, azkenengo bietara jongo nitzateke. Aukeran. Lehen esan dugun hori Chocolate Line Belgikako Ja. leku horrek, badaukabe beste produktu bat bikotiakin erabiltzeko da die txokolate hau txakolan gorputzetik jarteko, gero bueno, ez gauzen ez... Ni nireari musuak emateko gorpuz guztian ez dut beharrolakorik. Zelako polita. Ez dut hola. Bueno, hau, listo, Vale? orduan ikusten dozu zelako politx geratzen dan, ontxe, hau espentza garbitxuko dugunik, ez? Gau garbituko, ondo, liarni lasai, gure esku. Gu Hori da, garbituko dugu. hau ez dau fregatzerik. Eta ontxe hau, osgailuan sartu bidugu apurtxo bat gogortzeko, eta segitxuan gatoz, zure errezetakin. Bai. Honentzako lagun paregabea. Lagunok, itxoiteak merez izan dut, orain ikusiko duzue, Patrick indako bizkotxo zorogarri horri, ze lagungarri egingo diogu. Eta hau izango da, jengibre txantilli bat. Produktu berri bat. Gaur ezagutut. Bueno, gaur. Ja, erosi nuen, enuen ezagutzen, eta jengibrea txorienen erabili du hautzean, gordina, erabili du gozoki moduan badago de holan gominola atzo jengibrezko bebai. Bauda almibarretan. Almibarretan dagoenaz jengibrea. Hone bakarri daukana da, azukria, ura eta jengibrea zurituta. Hau zeingo dugu. Pusketa txiki moztu, gero hemen arrotuko dut esne gaina glas azukrearekin, eta erdi montauta dagoenean, gehituko diot jengibrea hemen. Vainilla pixkat izan ezkero, vainilla pixkat ere gehitu aldiogu, nahi duguna. Eta hori gero mauka batean jarri, ero goiara batekin, jak, bizkotxoarekin, emango diolako ikutu pikante, fresko, berezi bat. Oso itxura ona, Txantillia ja berez bakarrik osua da. Emoiztazu bat, probatzeko. Satitxo bat. Bai, pikatzen dago, Bai, izango da horrek gominolan antzerakoak edo? Gominola, baina... Bai, potentia da, Potentia da, bai. Bai. A ber, jengibreakin da, lehenunean espezietaz hitz egiten egon ginen. Jengibrea azkenian bai da, espezia da, eta kontu zibili behar da. Nahi desan, erabiltzen badago piloak gero gure errezeta, hombre, zapustu ez, baina, segun zer, nik behin nuen olako infusio bat esan zen, ona dela estarrian dago da.
Ona da, bai. Bai, baina pixkat eukin da, nik eukin nuen 10 minutu irakitenan, eranabenan, eta berotasuma, honek dan hiltzen dizu. Jo, bai, dana. Nei pasatzen jatena jengibriakin da, holan kristoneko zati bat erosten dut, eta gero, claro, errezetetarako da, zati txikitxo bat erabiltzen da. Berez dut, jo, zein neike, honi danakin. Orduan, iten dutena da, infusiotarako eta erabili, baina ez totolan denbora asko infusionatzen utzi. Ez ba, igual itxe dut, ez dakit, te berde bat, eta sartu dutzat, holako xafla txikitxo bat, eta horrekin eraten dut. Eta holan erabilinik gehixautarako, baina igual hau etxekoa bai inleik ez da. Hau etxean eike bada, bai, inberdana da, eta hor irakin inbar da. Egia ez dakit, ez dut begiratu, zenbat denbora eukin bardan kosinatzen, hor gero izango da jutea laban batekin zulatzen pixkat, biguna izan arte, baina ikusten zuelan, testura biguna egosita dau. Hau egosita dau, eta dagoena da, hori dauka puntu gozoa, almibarrana, baina gero, jengibria etortzen da, pikantea badauka oraindik. Badauka bere protagonismoa hor. Bai. Eta lehen, gabizen berbaitzen, hori, txokolatia badauela jendia, esakola txokolatia guztetan da. Nik ezagutzu jende asko jengibrian oso laguna ez tala. Hombre, pila bat. Pila bat. Baina nik uste dut, igual jengibria ezagutzen dugulako, igual errezeta gazixetan. Baina errezeta goxuetan sorpresia da, ez da? Bai. Zu bazinen, holan txikitan edo basauen holan gauzar, ez dakiz zinen mokofina edo, baina basauen holan zehoz ez jatzuna gustaten? Asko. Arrautza gozizia ez jaten gustatzen, garbantzua ez zitzaizkidan gustatzen, gibela ez zitzaizkidan gustatzen, txipiroiak ez zitzaizkidan gustatzen. Enauen esango? Bai, nitzen, ia dan, baina gauza batzuk, gero egia da, deskubritu nuen txitxiriona garbantzuen azala, gure amari zitzaizkiolako gustatzen. Ez, txitxirioak ez. Bai, txitxirio hori da. Eta orduan guk esken ituen jaten, baina holako gauza pila bat... Oitxuriagatik. Ez, eta gero, oinez, gaur egun da eguna ez dudala ezagutzen ezer ezaidana gustatzen. Ezer? Ezer. Oraindik ez dago ezer. Nik badauka gauza bat. Zein? Gaur egun oraindik? Bai. Zein? Maspasak. Baina lehen, txokolatia iburuz gabizen ez berbaiten, ze pentsa da traizio bat. Ze behin pasau jaten, joan nintzen kafetegi batera, daskatu nuen gaieta bat. Esan nuen gaieta bat, gauza beltzekin. Da nik pentsatzen txokolatezko bai da. Bai. Eta orduan joan nintzen eskatzera, aguan sartu nahuen, eta esan baina... Baina ez da horren beste nabaritzen hoietan. Ez. Daukat, gerra pertsonal bat maspasen kontra. Beraz, ez dut uste txorienen ingo dugunik errestarik. Vale, nik hori, Igual zuk ingozu maspesekin, baina nik desde luego ez dut ingo. Ez, baina Patri, hori niri abisatu inbar zait. Bai. Zegerotan aprobatzen dugu hemen. Egisa da. Eta gero esan, ibiliko hor, maspasa ensalada, ze ona! Igual venganza moruan edo erabilizeike, nire kontra. Ez, lasai, kontutan izango, eta... Basabizue bai jaten, jengibre ikusi zaitxut. Probatu nahi nabe. Baina, bueno, maspasak sartu beharrean, badaude hainbat eta hainbat olako fritu lehor eta erabili aldianak, eta beti izaten duguna. Errezetan denak moldatu aldie. Jengibrea ez daukazuenak, txantili normal batein, ez ne gaina harratuta, vainilla pixkatekin eta azukerarekin. Klasikoa. Hemen bota aldiozue, menda pixka bat, menda hartu txiki-txikien osto batzuk, hemen bota. Freskua emateko, baina txokolatia eta mendan nazketia bai. Oso ondo ustartzen dute. Oso ospetsua da. Bai. Eta hor daude, nola, temint, nola, diorre txokolatia gero zen ez? After Eight deitzen die. Hori, After Eight. Hori bada, ez? Bai. Nien oso salia holan nahazteko horre gauza bisek, baina bakit jendia badauela. Hemen ingendun bat oso erreza eta oso goxua dela, eta gaina oso ikusgarria da, hartu genuen zen menda ostoa gortik, eta lehen indozun txokolate estalki hori. Bai. Txokolate estalki hortan alde bat busti, eta jarri lehortzen. Osa, utzi paperean, eta orduan geratzen da alde batean, geruza bat txokolateana eta bestean menda agertzen da. Eta die, bonboitxo batzuko lan jatekoak, eta oso goxua geratzen da, eta erreza da, eta politxa da, ez gehien bat nik ikusgarriak. Dekorazioarako, eta holan, bai, politxa geratzen da. Hori be garrantzitsua da. Nahi eta nahi ez. Horregun, holako gauzak. Nik hemen jarraitzen dut. Eta hau, nun erosileik ez, jendeak igual egongo da ez, etxetik behitzen da... Ba, egia esan,
Gure hor frutaren galdetu nuen, Merkatu Bilbaon galdetzeko, ez zuen aurkitu, eta, bueno, gauza askorekin bezala, sarean bilatuz, badaude olako, sarean dauden frutadendak eta hau zan delikatezen olako web horri bat aurkitu nuen. Abitu. Eta, bueno, ja aprotxatu nuen, da etxerako eskari potente bat egin nuen. Gaur egun interneten danetatik bilatzen, ez da? Eta gauza bereziak eta edozer. Baina, zuk ondo injozu, ze lehengo, hori ez, zure merkataritza zentrotan galdetu dozu, lehengo konfiantzazko jendiai, da gero espazu urkitzen, kanpuan, baina lehengo etxekuei, ez da? Nik frutera dendako ezagutzen dut. Horregatik. Ordena bio mestaldian dauen ez dut ezagutzen. Orduan, aukeran gero, demanda iteko ere, bronka botatzeko, zerbait ez badat, ondo ero ez bazaizu gustatzen, nori esan badaukat. Horrekin ez daukazu, idatzi aldiozu norbait eta... Baina demanda itxeko be, eskertzen da. Demanda ez, baina nahi dut esan, demanda be, nik, betxo ez, ezkaraien itxen hauen lan udan taberna baten, eta etorten ziren Euskaldun asko txakolixan bila. Eta azkenean jabiek erosi zaben txakolixa, ze jendeak eskatu itxen zauen, geroz eta gixau. Orduan, demanda itxeko be bai, gauzak lekutan eskatzia, hori balixe dau, ez? Erabilgarrixa da. Beraz, eizue. Eskatu. Ezkaraikoa bitxia da, ze... Guk oitura daukagu juteko desente, da bikotea beti eskatzen duenen zerbait oitura dauka, euskara eskatzen du, da... Kalimotxo bat eta zurito bat, ui, no, tranquila, ya te he entendido. Ja. Osa, zenbat euskaldun? Ja, nik bai, noia zurituekin leku danatara. Eta eskatu nauen zurito bat, nun izan zan, hau Santoñan, hori, Antxoan hiriburuan, Kantabrian, baina hane jaken guztaunik zuritu eskatzea, ze esan zuztan, hemen da, nola esan zuztan? Peseta, ez dakit nola esan zuztan, baina azarratu jaten bai. Beraz, hemendik aurrera, zerbeza txikina eskatu biko da. Bai, nik uste dut zurituana oso gurea da, oso gurea da. Bueno, nik deskubritu nuen, Suitzan eta juten bazada, kaina bat eskatzen duzu, eta da, hemengo zuritua moduan, baina 6 euro balio dut. Baitu. Hori ez da eizen gauzia, hori da presizio gauzia, hori beste gauzia. Orduan, nola doia, txantille hau? Txantille ontxasiko naiz, eta, bueno, garrantzitsua, erabili behar dudan, arrotzeko erabili behar dudan ontzia, izozgailuan izan dut. Ondo. Esne gaina ere, izan dut oskailuan. Eta bain, nik glas azukreakin nahiago dut egitea, hobeto disoluatzen dalako. Azukre normalekin, alda. Eta nik ingo dut, denbora daukagunez, era klasikon. Eskura. Bai, eskura. Zu txokolate zikindu za, ni esne gaina zikinduko naz. Ekusteko, kozinatu... Dotore. Pentsa, garbi eramango ba. Ez baina, hau da probatzeko, gero, ez hauten akamaria, ez? Hau gero, ez ginula frigauko, holan, janingo ginula, notatzen da, egisa esala, da enabilela gezurretan. Beraz, lehen gabizen berbaitzen, gauzak guztau da, ez guztau da, olakotan. Bakitzun hori gustatzen dana, jausten bajatu holan bebai, kipula salbat hori, bebai, janitzen dago? Nere dunak. Duna da nere txakurra. Eta, nire belaunaldixan edo nire kuadrillan behintzat, ez daukagu semea labik, ondiokan? Inokaz? Batek dauka, iratik dauka. Eta zema txakur? Txakurrak, egongo da igual, 10 edo 11. Beraz, ez tengitu inbehar gara. Nahi ala ez. Holaxe dago gauzia, holaxe dago, ez dakiz zure kuadrillan berdina dan. Gure kuadrillan, mutil zarrak, gure esazoen mutil zarra ditzere, hiru dauz. Hiru dauz, da beste danak egia da, egumea badauzkoela. Batzuk esate dute, zigorzuk ekarri dituzu gugatik. Orduan, lasai, guk ez ditu zetan ekarri behar, zuri esker estadistikak hor daude. Bai. Eta, gu bai. Baina, gertatzen ari da gauza bada, gero eta ume gutxiago eta gero eta maskota gehiago. Gure kuadria maskotaik inok ez duk. Benetan? Ez, nire dakidala, ni naz oso txakur zalia, baina, etxian eskara akordi batetara iristen nire bikoteatani. Berak ez du nahi, eta ni bai. Berak erabakitzen dago. Ondo. Mesedez. Bakigun horrek erabakitzen ditun gauzak etxian. Eta eskerrak. Eta orduan, semekin horre ekita, ama, txakurra hori edo, da. Eta nik ebete eskatu. Eta, baina, lehen beti etxean txakurra nik izan dut, nik txakurra izan dut, 3-4 txakurra izan ditut, eta beti txakurrakin mendira eta juteko gozada da. Baina oin ez daukat, eta oin umea dauzkat. Eta oso modatzen iberaik. Ze realitate bada ez, jaiotze data
Jaisten da bila, jaiotze tasa jaisten da bila, urtetik urtera. Eta txakur kopurua edo maskota kopurua, txakurrak aduak da askotan animali domestikoak igoten da biz. Orduan, hor da gauzia. Gure inguruan, gaur da eguna, txakurrentzako parke pila bat jarri dituztela, eta ia umeen parkea baino gehiago daudela. Eta ondo iruditzen enago kontra, ondo iruditzen zai, baina pila bat daude. Gaude, txakurrendako lako zelai zoragarriak eta umeentzako parkeak erotak gutxia. Baina segatxik uste zu dela. Diruan asuntua, umiak oso zaratatxua dielako edo segatxik uste zu. Ez dakit, gaitik, txakurrako lan egiz esan, euren beharrak eta jolasteko, eta nik txakurra lotuta eukiteko ez dut ulertzen. Ni txakurra lotuta ezin dut erabili. Egia da, baserri inguruan bizi izan garenak eta beti txakurra aske, baina nik oin herrian da txakurra lotuta eraman beharko nuke, hori da gauza bat txakurra ez eukiteko atzeratzen dagoena, ez? Parkietan tamen dira beti erun zeike. Hori da, baina parke horietan mitzat aski bili aldi txakurrak eta txakurra behar du hori mugitzea behar du. Ni hori txakurrak alfombra bezala euskatena, 15 urteko nerabe, 15ak inola, txakurra, txixa, kaka, potolo, ez duela eserriken. Eta etxera hori ez zait ondo iruditzen. Txakurra ibili inber zaio. Txakurra eman mendira, askatu, ibili, korrika inberrakin. Gero txakurrai galdetu inbiotzazu, neriai ez jako gustatzen bape ibiltzea, igual nausixan bezalako nagisa da, baina nire txakurrai eurixa da bien bakoitzean, holan kalera eta zu joango za kalera, berai gustatzen lan berua, mantita, siesta, sofá, eta nire txakurrai mendixa jako gustatzen. Mendixa ikusten daben bakoitzean, kotxian, ipintzen dagoelako aurpegi bat, oso espresibua die bai, eta bada hau berriz. Kalera zuritan niri botako gaitu, urko itxoiten da urrengo saioarekin, eta egin behar duguna da, hau, arrotu, gero txantillea. Txantille honi hartu, eta naztuko dio poliki-poliki gure jengibrea, eta ero orkestuko du zure bizkotxoarekin. Segitxuan, egongo gara. Nagusi, gure jengibre txantillea, listo. Hori, txokolate tartia bebai, listo. Ostuta txokolate saltxia, apurtxo bat gogortuta, eta ontsa zatitxo bat moztuko dugu. Bixon artian ingo gaur plateren apainketi, ez da? Nik bukaeri ingo. Honekin inbinaben moztu, behitu. Agian tendentzia sortzen duzu. Batek daki. Zukon... A ber, hori ez dizu inoiz esan inork. Horren beste jarraitzeiekin kontu zibile behar dozula, aber esaten dozun, igual egunen baten, aber danak oin ez dakit. Azten dien horrekin moztet, mundu guztia. Ena zan influenzerra, Patrik hau egin dau eta danak goiarerik ez. Ena zain garrantzitsua. Beitu. Zebolitxa. Zebolitxa eta zelako goxua. Hori oinon iguan ez dakit. Eta txokolatia brillante geratzen da, baina apuro bat apaintzeko be, holako azukre fin bat be jarri geike gainetik. Jarri txantillea. Batekin ikua. Hola! Beste tamien. Horri nahi nuen hori, bak usetako danuna? Hor botatzia hori. Holan, gure kenel txikia